ja erronka nagusienetako bat herri bezala, nala ez, herritarren bizi kalitatea hobetzeko eta nola ez, ekonomien zentratu behar gehala. Ekonomien zentratzeko izaten denean, 3 sektoriek susta behar ditugu, ez? Formakuntza indartu, inbertsioak egin, produktuak eta zerbizioak diversifikau, teknologia mejorau eta abar. Baina beti mantenduz parte hartzia. Ezin dugu banakajun gizarte aurre atatzen nahi baldin bau. Eta batez ere da bat enplegua, ez? Enplegua eta enplegu hortan bertako herritarrak honek ekar dezaken krisiak herritarrak aligita gutxiena eragitea. Niretzako erronka bat benetan oso garrantzitsua dena izango litzateke enpresa txikiek eta handien arteko elkarlana bultzatzea. Enpresa desberdinen diversifikazioa bilatzi, ezta? Ikustike, merkatuek eta ze joera daukeen da bar, hainbat enpresa bat ere, beste bide bat hartu berko be, eta hor diversifikazio hori oso puntu garrantzitsu izango bat ere aurra beire. Eskualdera, enpresa teknologikoek erakartzie. Jamin badaude batzuk, baina kanpoan sortzen ari diren enpresa teknologiko batzuk ere, lortzen den baiera honetara erakartzie. Garrantzitu da, lanbide heziketa gure estrategikin batea jutia. Digitalizazioa untzau behar deu, produktu teknologiko berriak sortuz eta innovazioa bultzatu behar deu enpresako arlo guztietan. Uste bat garrantzitsu da inberteuna dela baiara mailan, gure baiara hau erakargarri bihurtzi, ezta? Beste puntu importanti etorkizena behitzen izangoa enplegua bermatzie, langabezia gutxitzie, puntu importante bat daukegu harretik eta erronka bat da danontzat, genero bretxa gutxitu, genero bretxa landu, industriara emakumeak ekarri, hor lan asko daukegu kulturalmente eta bai hezkuntzarekin, enpresatan ebai, eta baita administrazioekin ere. Importanti da zerbitzu sektoreari ere begiratzie, enpresa mundutik. Egoera zailen daude, ostalaritza, merkataritza eta beste autonomoak, sektore asko, eta guk uste dugu enpresa gune bezala erantzun bat eman berdi xoula. Gure aldetik, eskualdeko beharrei erantzuteko ikastaro eskaintzak, hau da, ohiko arratsaldeko ikastaroa deitzeguna, bai langile eta bai langabetuentzako bideratuta dagoenak, 2020-2021ko epean, 7.000 ordu aurreikusten dira ematea. Gero, enpresei zerbitzu teknologiko eta digitalak eskaintzeko beharren arabera noski, erronka hori ere begi hartan dago goipineta. Eta gero, udal eta arreta erakunde publiko-pribatuen beharrei erantzuteko zerbitzuak eskaini baita ere. Eta gero, izarraitz lanbide heziketa bera balioan jarri gizartean eta bereziki gazteen artean. Eragile desberdin arteko harremana ez dutzen jarraitzie, da elkarlaneko espazizuk sortzie, ez? Bide hortatiken lehengo urrixen elkarretaratze bat honuan, eragile desberdin arti, bertan parte hartu ginean hezkuntza arlokuk, osasun arlokuk, instituzizuk, lehenko sektorekuek, biharrenak, merkatarisek, eta ni uste, tanan artin, ateazan ondorizu importantena, etorkizuneko erronkak bailaran, banaka, konpontzie, edo banaka aurreikiek ez daukela sentiduik eta elkarlanin enberdila bai. Eta bide hortan, ni uste konpromisu gartu zila. Garrantzitsua izango litzateke nire ustetan, edo, danen ustetan nik uste dut, hasitako lan horrei, nolabait, ibilbide luzea, luzera izateko mailak edo pausoak ematea, Eta hori alde batetik, beste alde batetik ere, azken finean, eskualde ikuspegi hori lantzea garrantzitsua da askotan, batez ere igual udalei kosta egiten zaiguna, edo tamaina desberdinekoa garelako, edo helburu desberdinak ditugulako lehentasunetan, baina horrei heltzea bai erronka ere garrantzitsu bat izango litzateke. Eta azkenik, batez ere aurten, lehenengo urtea izan da, eta ikusita eukidegun egoera, alarma egoera, pandemia,
erronka garrantzitsu eta batez ere oso zailenetako bat izango dana da malgutasuna. Proiektuaren malgutasuna lehen ere azpimarratu dira ezaugarriengatik. Azken finean pandemiak erakutsi digu perfilak aldatu direla, vulnerable edonor izan gaitezkela, eta hortan proiektua malgutzen eta egokitzen joan beharko da. Urola Erdiak duen erronketako bat izan daiteke profesionalen erakargarritasuna. Bertan kokatuak dauden enpresek ere profesional kualifikatuak behar dituzte, bai atzerrian lanean aritu direnak, bai lanbide heziketan atera eta ikasketak egin dituztenak, eta bai azpimarratuko nuke alor hori erronka bat izan daitekeela profesional horiek hemen bertako enpresetan lan egin ahal izateko. Erronkai beira, nik esango nokena da COVID-an pandemiaren arira lehenengo eskatu edo bultzatu beharko genukena dela, beti adiotea ze erronka dauzkeun eskualde bezala. Eta gobernantza eredu bakoitza eskualdenen kontekstura asko moldatu barra dauken eredu bat behar dola izan. Ondorioz, lehenik eta bain, erronka horien behatoki indartsu bat izatea, ez? Hemengo garapen agentzia lana asko indo behatoki rol hortan, baina bai ikusi da krisi honen arira bai indartu diela nolabait erronka batzuk, bat talentuaren retentzioa eta erakargarritasuna, eskualde bezala, eskualde honek dauken erakargarritasun, beste eskualde batzukin alderatuta. Baita ere ikusi dugu adibidez genero ezberdintasun garrantzitsu bat enplegu esparruan, baita ere ikusi dugu enpresaren tamaina izan daitekeela gabezi bat edo muga bat lehiakortasunerako. Orduan, bai nik uste lehenik eta behin erronka horien behatoki indartsu bat edukitzea, ez? Nola genden lehenago eta nola egean erreakzionatzen pandemiari. Eta gero uste dutela, etorkizuneko erronka bat bai dela, azkenen etorkizunea behi da dauzkeun trantsizio handia kontun hartuta, trantsizio berdea dela, digitala dela, demografikoa dela, horrek akusten do, benetan modu transversalen lan lehiteko gaitasun bat eduki barra daukeula, eta eskualde hontan, uste dut badaola gaitasun bat, edo inkluso laborategi bezala, erabili daitekela Urola Erdia, eremu eta jarduera sozioekonomiko ezberdinen arteko elkarlana eta bizio partekatu bat eraikitzeko. Gure iraurgi berritzeneko sarie osatze den parte hartzaile desberdinek azaldu den bezala, datorren urte beire erronka desberdine dazkeu. Eta erronka horiei erantzuten saiako gehala berretzi nahi dugu. Erronka horien artien aipatzekotan, gu eskualde bezala, eskualde erakargarrie bihurtzie, talentu ekartzeko, talentu mantentzeko, enpresa berritzaileek etortzeko, enplegu mantentzeko, langabezitasak jaisteko, benetan ikusteet eskualde bezala eta enpleguei lotuta bereziki erronka handiek dazkeula. Enpresa ikuspegitik bai, enpresa handi eta txikien elkarlana bultetzien nahiko genuke, industrire bereziki emakumiek kartzineko genituzke, dakeun genero berdintasun, genero bretxa hori ekiditzeko aldan egin, berrikuntza bultatzie, nola ez digitalizazioen ikuspegi lantzie, jasangarritasune datorren urtea beire eta aurrengo urtetako beire benetan erronka handi bat izangoa. Eta bukatzeko hezkuntza ikuspegitik baita ez. Hezkuntza lotuta benetan eskualde honek dauzken berreta erantzuteko, bai gure industri mailak eta bai gure zerbitzu mailatik dauden berrai erantzun bat emateko, eta erronka horiei erantzuteko gure lankidetzan, oinarritzean, gobernantza eredue benetan oso importanti zenko ala iruditzako. Eta iraurgi berritzenen partez eta udalan partez, dudeik ez ezute duki, hortan zaiauko gela. Eskerrik asko da noi.